gora egin du, baina zifra horrek gora egin du gehiago, erregistro gehiago daudelako, eta horren ondorioa ere izan daiteke zifra horien hazkundea do. Bai, 2022 urtetik geroztik, pixkanaka gero jaitsi egin da, eta orain gutxi, aurreko urtean erregistratu diren gorroto delitu kopurua, pre-pandemiako antzekoak dira. Bai, eta lehen ere bateratzen ziren genero zearekin asunto guztiak eta bateratzen ziren konputo berean eta orain bereizten dira. Orduan horrek ere bereizketa horrek egin du zifretan pixkat dantza edo. Bai, kontzientzia handiagoa salaketekin, erregistratzeko formak ere aldatu dira, orduan hor bereizketak ere egiten dira, eta gero orokorrean egia da oraindik ere diskriminazio handia dagoela, ikusten dugula bortizkeri dinamika oso gogorrak eta batez ere eskoletan, zifrek eta datuek hori diote azkenen non islatzen den gehien, hezkuntza eremuan. Denbora gehiago pasatzen dute ere hezkuntza formal eta ez formalean bietan, baina horrez gain badilako gizartearen isla eta gizartean ematen diren hainbat egituren erreprodukzio eta produkzio hori bertan gertatzen delako ere, eta hori ikusten dugu egunerakoan nerabeetan. Eta azkenean hon inguruan dagoen zifra beltza izugarrizkoa da, ez? Gorroto gertakari edo diskriminazio gertaera asko ez direla oraindik ere salatzen. Eta orduan ere lan egiteko asko daukagu oraindik. Eta ez salatzearen arrazoiak ez direlako seguru sentitzen, ez? Segurtasun gorputzeetan edo poliziara juterako orduan, edo baita ere salatzeak suposatzen duena, bere identitateak azaleratzea, eta prozesu konplexua izaten da. Horregatik, uste estatu mailan gorroto delitu guztien 90% ez dela salatzen, hori izugarria da. Bai, orduan hori, igoera edo hazkundea eman da, datuek hala diote, baina eta guztiz ere ez dute errealitatea guztiz islatzen. Orduan horratzean egon daitekeena ere larria da. Bai, osasun mentalean, azkenean diskriminazioa jasotzeko prebalentzia handiagoa hori lotuta dago estres mota espezifiko batekin, LGTBI pertsonen pairatzen duten estres mota espezifiko batekin, eta gainera ere nerabeak zaurgarriago izanik hori ere pairatzeko aukera gehiago edo dute, eta ikusten dira ere gero adaptazio prozesuetan eta beraien subjektibitate hori eraikitzerako orduan gertatzen diren beste konplexutasun batzuetan. Bai, ondorio individualak ezagunenak sintomatologia depresiboa, antsiosoa, baita ere komunitatearekiko ere ondorio larriak ikusten ditu. Ez dira edo ez gea sentitzen komunitate baten parte nolabait gure identitatea zaurgarri egoeran dagoelako edo gure inguruan entzuten ditugulako beste mezu zerbait arraroa eta gaizki dagoela gure identitateetan, ez? Eta hori nerabe LGTB-etan areagotzen da ondorio edo eragin hori. Barneratzen da. Diskriminazio hori azkenean ondorio horiek egiten dutena zuk barneratzen duzu LGTBI fobia hori eta zurekin daramazu. Motxila moduan bizitza guztian zehar. Eta batez ere hori nerabezaroan zure buruari jartzen dizun zamagaigarri horrek suposatzen du sekulako ondorioak. Gero ere egia da ondorio horiek negatiboak dira eta ezin ditugu ez da ere esan, baina hor esateko ere badago nerabe batzuen kasuan erresilientzia handiagoa izateko joera edo ere nabari dela ez arrazoi egokiengatik. Baina, hor dago eta hori ere esan behar da ez, gero ere egia da, azkenean diskriminazioa pairatzen dugun guztiak, igual batzuk ez dira biktima sentitzen, hainbat arrazoi medio eta hori ere esan beharra dago. Normalizazioa gertatzen da askotan. Nola gure egunerokotasunean bizi dugun zerbait denez, hau normala da niretzat. Askotan ez da gertatzen zaizkigun gertakari horiek ez ditugu hartzen indarkeriatzat eta bada indarkeria. Eta Bai, eta batez ere guk gure ikerketetan ikusi duguna hori da. Azkenean bai irainak eta mezuak badaude, eskola testu inguruan edo espazio publikoan ere, baina gero nerabeek ziotena zen, baina hori egunerokotasunean gertatzen da, betiko gauzak dira, betiko gauzak. Orduan kultura baten
erroetan dagoen hori, ez, betiko gauza, hori normala da, eta ez diot, bueno, igual kanpotik edo, ez diote garrantzi handirik ematen, edo, eta izan daiteke ez, gero, baina badauka ondorio bat horrek, eta hor guzten du horra aztarna. Ba, lehenengo, hau da gure aldarria, gure hezkuntza, hezkuntzak, hezkuntza eragileek, hezkuntza instituzioek nahi dezun bezala ditu, guk jakin behar duguna da, gizarte horren isla garela, bai, baina gizarte hori sortzen dugula. Orduan, eskola ez da bakarrik, bueno, hemen islatzen da egitura bat, batzutan ambigua den egitura baten, bai, baina eskolak ere sortzen du, erreproduzitzen du, eta bidaltzen diren mezuak hor, gero eraikuntza horretan funtsezkoak dira. Orduan, zer egin behar dugun, orain ere Maitek gehiago azalduko dizu, baina nire ustez, lehenengo kontziente izan, lehenengo, dugun paperaz, eredu izan behar dugu, eta orduan nola egin behar dugu hori, eta nondik abiatuko gara, eredugarri izateko. Hori lehenik eta behin, eta gero behar duen lekua eta espazioa eman. Formakuntza eta formakuntza pixka bat gehiago ere, eta ez bakarrik zerbait gertatzen denean. Zeharkako formakuntza, zentroetako irakasle, langile guztiak gurasoentzat ere pixkat guzti hortan intziditu asko. Bai, azkenean protokoloen beharra azpimarratzen dugu beti. Bai, protokoloak eduki behar ditugu, ezinbestekoa da, protokoloak edukitzea mundu guztiak edo eragile guztiek modu berdinean edo antzekoan jokatzeko azkenean, ez? Horren aurrean, bai, protokoloak eduki behar ditugu, baino LGTB nerabeek esaten digutena eta errepikatzen dutena behin eta berriz da protokoloan beharra daukagu, bai, baina hori baino gehiago behar dugu gure entzunda izatea. Gure ahotsak irakasleen partetik, ez, haiek gu entzutea nahi dugu. Gure beharrak asetzea, baina behar ditugu tokiak gu espresatzeko, bale, ondo, baina guk entzunda izateko. Hori da super garrantzitsua. Entzutearen hori, azkenean, espazio horiek sortzeko beharra eta ez agentzia hori izateko guneak. Ez guk agentzia ematea, baizik eta dutena hori bultzatu eta pixka bat hordik eta protokoloak bai erantzun bateratu bat emateko, baina baita ere, azkenean guk hemen kurtsoan ikusitugu, hainbat adibide, baina gero ere garrantzitsua da ikustea adibide horiek gero lurreratzeko gure testu inguruan eta pixkat jartzea zer egingo denik testu inguru honetan. Pixkat hortik. Baita nola baita ere hiztegi bateratua izatea. Ze gorroto elitu ez egiten dugunean, bakoitzak bere hiztegia daka, ez? Legedia zuzenbidetik datorzena, gero psikologitik, hezkuntza eremutik, orduan behar dugu zerbait komunean jartzeko hiztegi bat. Eta horretan hori landu dugu gaur kurtsoan, ez? Ikastaroan. Bai, batzutan ez egiten edo esaten ez den hori da bestea baino garrantzitsua, pisu handiagoa du horrek eta bai, hor azkenean orain esaten genuen, ez? Zuk kurrikulumean duzuna edo zuk zure ikasgelara daramazun hortan betiko arau horietan errotuta badago eta normatibotasun batetatik diseinatuta baldin badago, gero horrek nola ikusiko du hori aurrean duzuna? Hau da normala dena eta gainerakoa hor dago, arraroa da. Eta jazta, orduan polarizatzen da, eta errealitate dikotomiko bat sortzen dugu. Eta, azkenean hori pixkat azeleratu, eta anitza nahi dugu hezkuntza anitza edo, asgai dezen, benetan, ez, oinarrietatik. Eta ezkutuan dagoen guzti horri pixkat. Gure helburua izan da, Maitek esan duen bezala pixka bat, oinarri teoriko batzuk eskaini ona etorri direnei, azkenean guztiak hezkuntza eremukoak ziren gainera, hortara bideratu dugulako ere. Oinarri teoriko funtsezko bat izatea, ze azkenean gero guk esku hartu behar badugu, nondik jakin behar dugu helduleku bat, helduleku hori eskaini nahi izan diegu, hausnarketarako espazioa ere sortzea helburutzat genuen, eta batez ere baliabideak eta tresnak pixkat
eskaini edo guk ezagutzen ditugunak eta beraiek ezagutzen dituena uztartu eta horrelako diskurtso mankomun bat ere sortu. Eta esango nuke lortu ditu. Bai. Azkenean gorroto diskurtso edo gorroto gertaera gertatzen direnean askotan gai konplexuak dira. Orduan, horren aurrean egin dezakeguna askotan ez da asko. Batzuetan horren kudeaketa izango da soilik kasua aztertzea. Eta uste hori da gaur landu duguna, ez? Ze tresna eduki ditzazketen, ez? Bere esku kasu hauek hobetu aztertzeko eta ulertzeko. Eta gero-gerokoak, behintzat ulertu dezaten nondik datorren diskriminazio edo gorroto hau. Zeituretatik, eta gero ere horrek zer dakarren. Ez da berdina, azkenean diskriminazioa gure kulturan eta egituretan errotuta baldin badago horrek ere nun ze leku uzten digu guri eragiteko. Eta pixkat hortan ibili gara. Eta lekua dugu eragiteko. Ez da, orduan.